puntuan dakau 2020 ekitaldiko kontu orokorra. Ai, parkatu, saltu indet, bai. Bai, ez da preseik, futbol ikustetzen dihun, Vale. Alkate bazpenak irailekuak izan dira 200 zitxikan, 238 bitxartekuak. Zose, azalpenik edo... Irigintzakoak izan dira 229tik 259 bitartekuak. Hontan? Nibok ere, eta ongizatekuak izan dira 80 garranetik 87 bitxartekuak. Erki, beraz, jakitun gatzen gadanok, emandako ebazpenez. Eta orain bai, 3. puntura, 2020 ekitaldiko... Udal jardu ere... Ai, ze pasatzen zen, Bale, parkatu, Hoi da, ebazpenen berri eman ondoren, udal jardueren kudeaketako beste, azalpenak eta garoak eta, bai, zuentzatik. Bai, arratzalde ondan hoi. 3 punto ditxute esateko, lehenengua 2022ko aurrekontuakin hasi gehala martxan, eta gure naixa da abenduko plenorako prest izatia. 2 hilabete daukau, elkarlanian lantzeko, 3 alderdixok, eta, bueno, oso epe motzian batzar baterako deitzuko zaituztegu, guk gure aldetikan lehenengo bilduak aurkeztuko ditugu, eta zuen ekarpena jaso. Ondoren, bihardian bilerak ingo ditugu. Nola baitz, elkarrekin borobiltzeko urrengo urteko aurrekontuak. 2. puntua, otan inguruko galdetegi bat ingo deu, bizar bertan zabalduko deu, eta 2 galdetegi ongo dia bat, herrixan bizigean ontzako eta 2. etxe bizitza mutrikundakin entzako, eta beste galdetegi bat kanpuan bizidean intzako. Gure aldetikan parte hartzera gonbidatzen zaituztegu danok, oain arte indezuen bezala, eta 2 era ongo dia parte hartzeko bat online, hau da, mugikorretik edo ordenagailuz, eta online erabiltzen ez dakizuen antzako, buzoiak jarriko ditugu udaletxian, da betxa turismo bulegoan ere. Orduan, eskuz bete, hau izango da galdete gisa, nahiko galdera daka, baina, bueno, erraz betetzekua, eta turismo bulegoan edo udaletxian, buzoian utzi. Eta amaitzeko izan, hasta honetan, Mizkiako herribidean, 4 eremu konpontzen hasi gehala. Atzalde hon danoi. Bueno, lehenko da behin hasiko nitzateke kiroletikan esan, arrauntaldeko entreplanta martxan dola, eta zira baten aurrikusitza dakau, azaroko 2. hastian, entreplanta bukatute dukitzia. Gero, hau da pixkat eskola kirola da hezkuntzai lotuta, ikastolako aterpia, ikastolako aterpia azkenian kronograman arabera dijua martxan, azaroa bukaerako aurrikusten da ja bukatzia, oa momentuan lehenengo fazia mikropilotajiana bukatuta do, dakizuen bezala ja eraikitzen hasi gea, lehenengo bigak eta hasi gehi pintzen, eta hori bukatutakoan jasiko ginateke teiatua tapatzen eta lurra berritzen. Gaurren da batzarra, proiektuan batzarra, esaten bezala kronologisa denboran batzarra, eta hasiera baten azaruak 30ako aurrikusitza zauan bezala, pentsatzen daia obrakin bukatzia. Gero baino nuko esan, pixkat plenuko aktan gelditziak ala reflejauta, suertez, herriko kirolari desberdinak azkenengo hilabetetan lortzen adirian gauzak, ez? Nahi nuan esan, zira baten, nahiko nuan esan, Eneriz Lizardi, zesta puntan gelditzurala mutiko txapeldun, Mikel Mantzizidor 3, herri kiroletan
Ane Urresti Gipuzkoako txapelduna txingak eramaten, Javi Urresti Gipuzkoako txapeldun ordea txingak eramaten, da Unai Goitia Gipuzkoako txapeldunak urdi eramaten. Ikusten duen bezala, Herrixan kirol talde desberdina dakau, talde horrek lan oso ona da biltzeitzen, ez bakarrik emaitzetik baizik eta mugitzen duen jende danakin, eta bueno, bai guztauko zakon, pleno honetan hori aipatzia. Garapenai lotuta, azaruako 21 enginun Merkatu Plazaren dinamizazio planaren aurkezpena, Zabielen, horren ginuna da pixkat, proiektu horren emaitza plazaratu ginen, eta baitxa ere zeintzuk esango zian urrengo aktibidadiako urrengo ekintzak, proiektu horri lotutakoak. Aurrikusten dana da, azken finean, proiektuak eskatzen doana da, bertan barruko aurre proiektu bat etxia, aurten ikusten dugu aurre proiektu hori etxia gauzatzea, eta bigarrena, Merkatu Plazaren bizualizazioa, identifikazioa ere mejoratzea. Orduan, ekintza badakau, 2021 urteako hori hobetzeko. Bono kanpainai lotuta, bono kanpaina era horten, iraileko urriko bono kanpaina ezito bat esan da, ikusten dana da, bi astea ez geha iatu bono danak saldu dianak, orduan, aurrik ikusten dan bezala, horrekin pentsatzen dauna da, hilabete eta erdixan, Mutriu Merkatario Ostalaritzan 120.000 euro moitzia. Eta azkenengo puntua nahi nukena aipatu, eta gonbitia pixkaten, udaleko alderdi danoi, azkenian, nahi dana da, konbendurako lantalde bat finkatu, eta zer dela eta oain, momentuan, dakizuen bezala, Europati datoz diru laguntza diferentiak, esaten bezala esaten duena Next Generation, euki izan deuna da, esaten bezala, eukireon dela feedback batzuk, departamento desberdinetikan, komenduko proiektua likerolen kajatu diru laguntza horietan, orduan guztoko sakuna o deialdi xaitxeu, guztoko sakuna baino eixo, deialdi xaitxeu, konbenduko mai o lantalde bat osatzia, hau dalako gu pentsatzeu momentua, hor suponitzen doan inbertsioantzako, definitzia garbi zerren bihar dan, eta diru laguntzeta aurkezteko eta hori ejekutatzeko. Eta pixka bat bukatzeko, komentatu Mutrikuta deba lotzen doan zubiko lanak aurroa dihoazela, beralakoan astea dijoaz, arrixak montatzen poliki-poliki, eta nahiko borak gustora doz dijoazen martxan eta plazuak indabar. Datorren azaroan erdi aldea, hirugarren astea, 15, 22, hor dabiltz pixkate fetxak barajatzen, zubiko erabilera peatonala itxingo da, desmontatzen hasteko estrukturia. Daneta, 11 aste inguru aurrikusten dugu itxitxa egongo dela paso peatonala, eta bai auzokoekin eta bai beste instituzioekin harremanetan ari gea, alik eta denbora horretan alik eta gitxien sufritzeko Eurasamendiko auzotarrak itxi hori. Bai, noski. Eta hemen bakarrikan. Aipatu da aurrekontuen kontua, 2022ko aurrekontua, eta aipatu da baitxare, ekarpenak egiteko aukera eta talde desberdegin, bilera desberdin egiteko aukera. Esango dut, lehenengo aldiza izango dela. Ze, azkeneko 2019ko eta 2020ko batzordietan, aurkontua aurkeztu, eta guk zerbait, ez hola txideko pleno dikoa. Bilerak ez da izan.
eta esan ziguten, urtean zehar badakazu aukeria aurkezteko, baina eske urtean zehar ez da aurrekontuen ekarpenak etxeko momentua baitzik handa, negoziatzeko, o hitz aldi zehatz bat. Oain, postengea aukera hori ematen bali mezako, baina 19 eta 20 ez dan aukera bat ere eskaini. Aurkeztu eta plenoa dihua datorren hastian o datorren hilian. Hori izan zen, hori nenoan zehaztapen hori nik uste importantia dela. Gauzatxoa bakarrik, aukeri eman zan igual asko zepe motzauan, baina ogasun batzordiak bi entzian. Guk aurkeztu eta bigarren entzan zuen ekarpenak jasotzeko. Igual, hirugarren bat eskatzen zan, behar bada bai, baina aukeria eman zan ekarpenak itxeko. Nik ere gauzatxo bat horrekin lotuta, nik uste batzorde danetan esan zan aukeria basauala proposamenak etxeko, eta nik uste batzordia badiala toki bat proposamenak etxeko. Feminismoko batzordian ikusten baldin bada, datorren urtean landu behar dela ez dakizer, aurrekontutan sartu beharko da. Eta proposamena baldin badoz, onartzen baldin badia, aurrekontutan sartuko dira. Orduan nik uste batzordiak badiala ere toki gunea proposak hortako. Ez da ukatuko, batzordiak badia lortarako, ez da ukatuko. Baina bilerak antolatzen baldin badia, aurrekontu buruz hitz egiteko eta ustez negoziatzeko, bilera horren barruan, izaten da, mugimendu bat, aurkezpena, taldiak aztertu, ikusi, zerbait esateko baldin badakate eraman urrengo bilerarako, baina bigarren bilerek ez bado, ez da aukera ikizertako. Batzordietera matia, bale, konforme, baina batzuetan, igual, batzorde baten da bestean da besteako, igual ez du ize, dia igual inbertsiotako, eta ez da batzordietan izan beharrik, adibidez. Zan edet, azkenian, beti aurrekontuak dakete dinamika bat, o izan behar lukete dinamika bat. Eta, aurkeztu, bestiak horri eranzteko zerbait, horren kontrago aldeko zerbait izateko, eta gero, hirugarren bilera baten, akordioa, ala ez akordioa, plenoa jungo da. Baina, bilera bat aurkeztu, eta handikan astebete 10 pleno eramatia, hori ez da dinamika bat negoziatzeko. O ustez, bentsat borondatia bali bado negoziatzeko. Hori da, aurkezteko, hau nahi duen. Eta maitxu da, tolez izan da, 19 izan, eta 20 izan. Aurkeztu eta gero ekarpena jaso bigarrenean. Guk ekarpenak ere eman gendu zen, eta esan bate jaso. Guk ere eman gendun, aurkeztu gendun paperian, hau, kuantifikatuta, esan bakarrare jaso. Edozein kasutan, eta hemen debat honetan luze altzako jun, baina, nik bakarrik gogoratu edo. Iruditzen zat, dano gozela geure etxeko moduak hobetzeko, eta horren, guk beti esan izan duguna, guk ekarpen ondanak hartzeko hasiera baten prestutasun osua dakau. Gero beste kontu bada, lehentasunak ipintzeko orduan da, esan dezun hitza, ez da negoziazioa, negoziatu biharrik ez dagoanian, eta guk zorioneako edo txarreako, baina ez dakau negoziatu biharrik, baina bai nahi deula, ez negoziazio moduan plantatu, baina bai ekarpenak eta lehen esan detena, idea ondanak eta danon arteko lehentasunak eta horrei bide emateko, ez da? Hau da, prozeso bat abiatu, alik eta gustoruen gehatzeko danok, geure espektatibak alik eta betien gehatzeko, ez da? Horren, aurreko urtietan modu bat egin badeu, aurreteen guen abere asmatzen deun, eta abere bideo parua asmatzen deun. Gure nahixe bintzat horixe da. Eta hola nahi deu planteatu, esan deuna, abenduaren 31ko gustatuko litzai guke aurrekontua onartuta eukitzia, praktikotasun aldetikan urtia azteko aurrekontu berrixakin, hori teknikaixak askotan aldarrikatzen duen gauzia da, eta gure aldian atzeatzen zako askotan, aurrekontuaren diseinu hori. Mila bintzat, bilabete dakauz, guazen bilabete horrek baliatzea, eta abere zehose politxateatzeko modu da dakaun. Da, gonbidapen hori, prozeso horretan abiatzeko, Eta berrixa dela, guazen aprobietxea eta zerrak erretetzen digun, da danoke konforme gatzeko modua dakaun. Erki. Esaten erantzunen izan, borondatia balin bado, ondo ikusten dugu borondatia balin bado. Ondo ikusten dugu, baina arte egon ez da neon, alde batetikan hori. Eta bestetikan esan behar duena da baitxare, aurreko legaldizan sortu zen hiru taldion arteko batzorde berezi hori,
hildo estrategikoako danon artean adostasunez onartuko bitu, pikuta jundia danak. Pikuta jundia danak legaldi honetan txe. Lehen akordioan hartutako lautik hiru, ingabe gatu zenak, oaingo legaldirako gatu zenak etxeko, dana modifikatu dituzue. Zeure aurrekontua planteatu dizue, lehen ustez hirun artean onartutakoak, edo bentsat baieztatutakoak, ez da bat ezartu. Aldatu ja bat, beste baten ordez, eta hola jundia gauzak. Eta hola dijoaz dinamikan. Orduan, bueno, borondatea baldin bado, ondo, ikusiko deu, benetan, bilerak hasten direnean, benetan badauan borondate hori, gulertzen deu, zazpizatela eta zazpikin nahi dezuena o aldezuen dana intzeik izela. Baina, danon, udal osuen, danon adostasunez, neurri bat ementzate, danok integrauta izateko borondatea baldin bado, oain arte ez da erakutsi. Ez da erakutsi. Ikusiko da horten. Bai, esan biharra sentitzen dut, eta pentsatzen dut borondatia beti ondala. Oain dala 2 urte, iaz ere bai eta aurten ere bai. Da bihar bada, Josebak esan duen bezala, da lan etxeko modu desberdina. Baina, hainize komentatu duen bezala, batzorde danetan arlo danak aipatu izan ditugu, aurrekontutako punto danak. Ekarpen bat ere ez dia jaso batzordietan. Ogasunan zain ere ez gehon bihar igual ekarpenak eitzeko. Gero, egisa da, azkenengo moment hor osotasuna ikusten dut, egisa da, desberdina dela, baina, bale, ni pentsatzen dut, azaldu izan ditugula danak, aurrekontuko punto danak, arloka batzorde danetan. Eta, bueno, Google, bentsat, modu konstante baten baztertu izez duen, nik uste aurreko hirukuetan agertu izan diazen gaixak eta hor dozela, bizi-bizi dozela, agendan dozela, eta aurreko 2 urte hauetan ikusi espaldin baina, 3. urte honetan, bai igual ikusiko ja. Eta igual beste modu batea erantzuteko modu eukikeu, ez? Baina, bueno. Horretan nue utziko dugu. Venga, 3. puntura sartuko eta bai, 2020 ekitaldiko kontu orokorra, bueno, bakizue besti gabe informatu etxen dela. Ez da, Joseba? Boskatu inbiarra. Batzorde. Batzorde, hori, onarpenea pasatzen da. Kontuen batzorde berezian informatu zen. Itxiera ura, 2020koa, eta, bueno, hola, bi ideia oroko horretzen da, 2020 urtia gogoratzen bagea, emateu astutzen da igala, baina pandemia urti izan zen naura, izan zen oso urte, nola esan ba, arrarua, ez ezaguna, etzakigun zetorriko zen, da, bueno, total. Guetzat, udal batentzako, diru sarrera oinarrizkoena fondo foral izan da, 2020ko fondo foralian ere uki gendun, ez da? Zea bat, bajonazo bat edo, eta horrek ez gendun jakin noaino aiatuko zen, baina, bueno, urtia bintzat etzan jun, espero izateko esan bezain geizki, eta total, urtia matxu zen, emaitza negatibo batekin, 140.000 euroko emaitza negatibo batekin, baina aurreko urtietan, askotan aipatzen dezuen bezala, aurreko urtietan gerakin positibo bat metatuta egondanez, emaitza negatibo horren ondorizua ez da izan eskorra. Horren, 20 urtia izan zitxekena asko sokerragoa, naiz da okerra izan, ez da izan udalai kalte haundizisa etxeko, udalan diruai kalte haundizisa etxeko moduko urtia, ez? Positiboa ez da izan, baina, bueno, bintzat ez da izan hain kaltegarri xere. Eta, bueno, bakitxe askotan gerakinan zain oten dala jendia, eta, baina, bueno, bakarrikan ezatia gerakin positibo garrantzitsu batekin jarraitzen deula, eta, bueno, 2020 urtiai amaiera emateko unia iritsi da, ezta? 2021 bukaera honetan. Baina, bueno,
baina hala etorri dira gauzak. Ez da izoz esateko Jose Angel Iñigo, honen inguruan, horren, hau nahiko tramiteko izaten da, kontu orokorra urtia matxuta do, eta beraz, bozkatu egin barregunez, 2020 urteko kontu orokorra onartzearen aldeko bozkak, beraz, hau batez onartuta gatzen da. Laugarren puntua dakau, taxi zerbitzuaren tarifak 2022 ekitaldirako, hau ere izaten da, urtero plenoa ekartzen dugun gai bat, zera da, tarifa kontu hau ez da herrika antolatzen, baina herri bakoitzak enbieu bere lurretan aplikatuko dian tarifa kontzat eman. Eta gero hau eramaten da eskualdea eta eskualdetikan lurraldea, eta lurralde mailako tarifak onartu biaia. Horren, beste gabe, aipatzia azkenengo pasatu gendula 2020-hogeirako tarifak, emeretzian, hogeirako tarifak aprobatu zian, eta iazko urtean ibilidia aurreko urtekoekin. Da, 2 urtetan egon da, tarifak bere horretan. Orduan, proposamen egin digute, 2,9ko igoera bate aplikatzeko, eta tarifak, badia lenguak 2,9 igota. Nahi hasiko tarifa, gutxieneko tarifak, egindako kilometroa, itxarroteko ordua, dia betiko kopuruak igoera horrekin. Eta ez beste aldaketa esanguratzuik ez du. Zoze? Urtin urteko kontua da, ez da gauza berezitik ezatek. Hori hola baloratzen balin bada, igoera izan behar dela, ontsatzen behar da. Hortaz, 2022 ekitaldirako taxi zerbitzuaren tarifak onartzearen aldeko bozkak, hau batez, onartuta gertzen dira horren tarifak. Boskarren puntuan, dakau indarkeriaren biktima diren emakumentzako, Elgoibarko etxebizitzaren erabileratako lankidetza hitzarmena sinatu izateko alkatia baimentzia, baina gogoratu ingo dugu hitzarmen horren edukisa, hainizek esan. Azkenean gizarte ongizateko zerbitzuak erakunde desberdinetan banatuta doz, horrek osatzen dugu pixkat gizarte zerbitzuen mapa, ez da, batzuk Jaurlaritzako eskumenekuak dira, beste batzuk aldundiko eskumenak dira, eta beste batzuk udaletxekoak. Ze basatzen da, herri txikixetan, askotan, ez dakagula gaitxasunik zerbitzu dana bermatzeko. Orduan, mutrikudo antolauta zerbitzu batzuk emateko Debabarreneko herri guztixakin, da beste batzuk emateko Debakostako herrixakin. Orduan, kasu hau da, Debakostako zerbitzu bada, pixu bat, oain arte, ehondana pixuri lendikan bazauan, pixu hori ehonda oain arte indarkeria matxistan biktimak hartatzeko, gertatu dana, da ikusi dela beste larrialdi batzuk ere badozela eta batzuetan pisu hau utzik egoten dela. Orduan proposamena da, indarkeria matxista hartatzeko bai, baina utzik dagoanean da beste larrialdin bat baldin bado hortako ere erabiltzia. Eta orduan beti egin dan bezala, horren kudeak eta gastuak, urak, argindarrak, konponketa gastuak eta danak banatuko genduke, Deba, Mendaro, Elgoibar da Mutrikuko udaletxien artean. Eta hori da aldaketia proposatzen dana. Da urtero berritzen dena da, eta goenko nobedade honekin, etxe hori oainikan gehiago aprobetxatzeko bidea ematen duen. Egin izan da, nik uste, gogoratzen ez, Elgoibarren uste etxe hori behin,
etxe batek zu hartu zuan, da biru familia egontzian larri nun sartu, eta hortxe sartu zituen, gutxinez familia bateo, eta gogoratzen nahi. Baina, esan zan, horako etxe gauza berezi bat zela, guain ustea ja normalizatutako kontua bezala. Iñigo, barkatu. Aipatu, ongi iruditzen zaigula hitzarmen hori, azkenean erabilpena alden eta gehien aprobetxatzea, eta espero beharriz izatea, inolako erabilpeni beharriz izatea, gaina bai. Erki. Indarkeriaren biktima dien emakumentzako Elgoibarko etxebizitzaren erabilerarako lankidetze hitzarmena sinatzaren aldeko bozkak. Beraz, hau ere, hau batez. Eta zigarren puntuan ere beste hitzarmen badakau, oraingoan Ertzaintza eta Udaltzaingoa elkarlanean aritzeko lankidetze hitzarmena. Hau da Ertzaintza eta Udaltzaingoaren artean gaur azkenengo, arbeko hortan harri handi bat jauzi da bidea, batek esan du txikisa zala baina, ez, belauneainoko harri xasan, handixa. Eta, bidea moztuta onda, eta hori bidea udaltzainak eta ertzainak, eta, hori bidea zeinena da, en fin, holako harremanak, ez da, hori da adibide txiki bat, baina aukean, edo, lan eremu zabalak eta ugari izatea, eta, batzuetan eskumen kontuak, eta zein sartu beharran noaino, en fin, lankidetza hori eta funtzionatzeko modu hori arautzeko marko juridiko bat emango doan hitzarmen bat planteatu digu herrizaingo sailak, udalez udal, da geuri ere bai noski. Bestelare, askotan aipatzen dugun bezala, administrazioak derrigorra dake elkarren arteko elkarlana eta kooperazioa eta kolaborazioa. Hau hitzarmen hau dator, hiru printzipio horrek indartzea, eta bestetik esan dute moduan, eta idazkaixak esan zianez, marko juridiko bat emateko, eta gauzak pixkat bere tokixan ipintzen laguntzeko, ez da. Beraz, hau ere, esan dute moduan, herrizaingo sailetikan proposatu digute zera hitzarmena, eta beste gabe hau ere izango litzake hitzarmen hori sinatzeko zea ematia, ez da? Almena ematia. Zoz esateko, zezan geu, ez da? Zezan gauza batzuk hola dia eta komeni gaina bola izatia, ez? Hitzarmen harreman horrek arautzeko. Beraz, Ertzaintza eta Udaltzaingoaren elkarlanean edo Ertzaintza eta Udaltzaingoa elkarlanean aritzeko lankidetza hitzarmena sinatzeko aldeko bozkak. Zau ere hau batez. Eta honen bestez, gaurko gaixak bukatuta, erregu galdereta sartuko gea. Torrean, Jose Angel da Inigo, zehose balin bakazu entzat. Jose Angel da Inigo, eta maiko danok, beti, ezati zuezu bisoi, baina noski danok zoste. Inigo. Zatruarango ondartzai buruz, aipamen bat. Jakin dugu, berriro ere isurketa dabiltzatela egiten, Zatruarango ondartzan, Zumaiko dragatikan ateatako ondarrakin eta ondarruteko dragatikan ateatako ondarrakin. Ongea kontaktuan, Kostasko zuzendaritzakin, informazio gehiago jasotzeko, eta baita, honen jarraipen teknikoa egiten dagoen astikin. Orduan, dagoeneko ondartza hau do jasotzen 4 ondar mota ezberdin. 4 granulometria ezberdineko ondarrak. Batzuntako ez dakite garrantzitsua izango da, baina ondartza beraren nortasuna galtzen dago. Zori bakarrik, gaude ikusten dagoela joera oso handi bat, kostaldozuan ondarra Zatruaranen isurtzera.
Eta, bueno, gu jaso duguna adibidez, aztik esan digu, ondar hori garbia dagoela, nik, hau debate hau uki dugu, mutrikun botatzen ondarra bai isurtzen egon zen antzerako debatea duk egin. Bueno, gu behintzat, nekez sinisten dugu ondarra hau baldintza honetan dagoen, naiz eta astikoek holan hori proposatu. Bokana, hainbeste industria jaso duen bi kasu hauek, adibidez Zumaikua eta Ondarrukua, nekez pentsatzen dugu eukidoko dutenik baldintza egokiak. Eta ala balitz, zergatik beti ona, zergatik hurbiltzen dute beti mutrikura. Orduan, ikusten dugu, Saturarango hondartza guretzako da benetan altxorra handia. Ikusten ginen, Ondarruko dikea egin zenetik, orain dela ja urte etxo batzuk, ondarra galtzen hasi zen. Gero etorri zazen Ugoldiak. Egin zen olako eskoiera harri multzo bat, lurrez eta eskoiera antzerako harri multzo bat. Honen ondoren dakau, denok dakien bazela, dakau Mijoako kanalizazio haindikan egin gabe. Do jasotzen kalte handixak. Uste dugun benetan zerbait egin beharko genukela. Administrazio ezberdinan horrean. Gu jabetzen gara zeinek dakaten eskuduntza zertarako, baina orain behar bada erabiliko dugu udal lege 2016ko udal legeko artikulu batzuk. Non aipatzen dan udalaren eskumenak, ingurua babesteko. Irakurringo bete, ez dut irakurriko osoki, baina 17. artikulua, Euskal toki erakundei buruzkoa, 17. artikulua, esaten du nolan, udalerrien eskumen propioak diren, 8. ingurumen babesa eta garapen jasangarria modu osagarrian antolatzea, sustatzea, kudeatzea eta defendatzea. Honekin lotuta, 19. artikuluan, honi lotuta, udal eskumenak bermatzea eta gauzatzea. Eskumen propioak edukitzeak esan nahi du udalerriek dutela arlo legeriak edo foru botere araugileak lege honen 17. artikuluan aurreikusitakoarekin lotuta. Mugarritutako esparru materialen inguruko eginkizunen eta ahalmenen titulartasuna. Zertarako sartzen dugu lege hau? Lege honi heldu aldiogu, esateko, beharra da nahikoa dela. Ez nahikoa dela, guk ez dugu nahi, beste udalerrientzako, gure udalerrientzako nahiko ez genukena. Ez dugu nahi nortzako, baina, isurketa jaso behar badia, ezinbesteko baldin badia, bukanak garbitxun behar badia, konpartitxu dezagun. Konpartitxu dezagun ez beti toki finko batzuk. Eta honekin, proposamen bat nahiko genduke sartu. Izango zala proposamena, udalak horrelako jarduera bat aurrera eraman nahi bada berriro ere Saturaran edo mutriko bokana eskatzen bada, eskatzia dakate isurketa lizentzia bat. Udala isurketa lizentzia bat. Eta ala ez badute eskatzen, kontrako txosten bat. Egin. Zer ibilbide eukiko duen kontrako txosten hori, ez dakigu, baina konstantzia gera dadila. Ematen du, hemen bihurtu gerala, bat ere Saturaran, dakan, hainbeste kaltekin, tokia proposa. Ez du guretzako ezinbestekoa da hemen poso bat ematia, eta hau da proposatzen duguna. Hauze. Erki Inigo, bakarrikan jaso, ipatzia, udaletxean ez daula jaso oangoan bintzat isurketa honen, edo area mugimendu esango dugu, ezta? Area mugimendu honen berri. Eta gero, esan dezuna, ados egon da, baitxare gogoratzia eskumen kontu errakaula eta itxasu ez dala guria eta nekez eman beharko dugu laguk lizentziaik, ez? Guria ez dan eremu baten. Baina, ulertu izutaina, ez? Bai, mesuan ikuste argi agertu ezula. Erabil dezagun lege hori. Bai, baina, esate izute, pentsatzen den lege hori izango gala, ni baino beto batek aztertuko, baina izango gala, geure eremuan aplikatzekoa, eta itxasua zoritxarrez, hainbatetan esaten diguten bezala,
ez da zuena. Eta gogorra txentzan neuria esatia, baina guk ez dakau ez kostaik, ez porturik, ez itxasoik. Hori bai, zaintzeko, garbitzeko, hortako bai. Baina gero eskumenik eukitzeko ez. Baina bai, horren naudian geure funtzio horrekin, helburu horrekin, gure misioa horixe bada, udala misioa horixe bada, esnatu egite behar ditugu. Erkin jo. Ba, honen bestez, gaurko puntuak amatxu dira eta bukatutzat emango deu udalbatza.